segurtasun karta, bai, zer da? Da gorria, da beltza, da... Beltza. Da beltza, txalo handi da! Da... Trebola pika, zer da? Pika. Pika, txalo da! Zer oso altua, oso bajua... Bajua. Bajua. Eta ze baki da, ja, esan? Dia. Bravo! Gustatu zaizue? Asko, hortan datza magia, ondo pasatzen, eta asko gustatzen. Ez, hau da, paiazoa naiz, baina majoa ere, bai. Mire, orduan, egiko dugu horrela, begira ez zut, agian ez zut ikutu nahi, mire, hartu zu, eta nik ez, anak, bueno, anak pizka bat ezagutzen gara, eta Ainoa, esango duzu zenbaki bat, batetik 10 ez oso handia, bai? Batetik 10... Azkar posible bada? 6. Ba, hartu gola 6 karta, 1, 2, 3, 4, 5, 6, jarri hemen. Lasai, baina ez da dizu soltatzeko. Orduan, hainik esango du beste bat adibidez, 3, ze berdin dauda ondo pasatzeko, jarri hemen. Eta hemen izu pentsatu beste bat, ez oso handia, baina pentsatu beste bat. Beste 3. 3, eta jarri hemen. Oso ondo, perfecto. Ba, hau da, miren, zuk aukeratu duzun, eta huk aukeratu dugun, zenbaki zerrenda, txalo momentua, ondo pasatuko dugulako. Miren, ze karta aukeratu duzu, ja inbeste zenbakiren eta inbeste jogi, ja ez dakite zer. Bi pika. Perfecto, bi pika, beltza. Beltza, momentu bat, hau izan da, mirenek utzi duen azken karta ez da? Bai. Hau, biko pika balitz? Flipa ingo nuke? Nik ere bai. Oi. Hartu zuk, eta erakutsi Euskal Herriari...